Baitzegin dezagun artisauekin galdutako ogibideak mundua eta gizartea aldatzen ari diren heinean, lanbideak ere aldatuz bai doaz eta lanbide berriak agertu dira influencerrarena. Esaterako besteak beste, gaur garai bateko bi lanbide ezagutuko ditugu. Daniel Zurjole Artisautza Akademiaren sortzailea da. Taila handiko artisau honekin, hau hori eta zura. Ariko gara, gurekin da Daniel Lizarralde. Kaixo, Daniel, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri. Eskerrik asko benetan. Daniel, Zurjole Artisautza Akademia, aipatu dugu, ze eskaintza aurkituko dugu bertan? Beira, zur taila, noski, eta geho altzarien zaharberritzia, ebanisteria, badaukagu ere otargintza edo saskigintza, eta gero, badaukagu zerbait berezia punto eta gantxillo. Ara, hori ere bai. Hori ere bai. Eta zergatik aukera edo abaniko desberdin hori? Azkenian izan dira, pixkat gertu izan ditugun jendearen pixkat, animatu indiala, lagun bat da zaharberritze, altzarien zaharberritzia eskaini egiten duna, eta geho bere bai punto eta gantxillo neska bat eta kristona lagundu induna ere bai akademia, eta beste guztia, ni dakizkidanak orduan eskaini behar. Zure erabakia izan zen zurtailaren munduan sartzea, Daniel? Baia eta ez da, izan zen pika olako nasketa txiki bat. Azkenen, hasi nintzen estudiatzen unibertsitatean, eta gero ikusi etzala niria. Eta topo inun kurtso baten, Inglaterrako irakasle batek, eta zer egiten zuna pixat harritu eta uzten nindun, ez? Orduan, esan nun, zerbait saiatu behar edo ikusi behar, eta tailista batzukin, hasi nintzen hemen ikasten, leku bate, zurtailan munduan, pixkat hemen egiten dugun zurtailari buruz edo ikusten, ez? Pixkat hor mundu horretan sartzen, azkenian hartu inindun. Ingalaterran izandakoa, zer moduzko esperientzia izan zen han bizitakoa? Kristona, egia esan da, bai, azkenian beste mundu batea gerturatu ginen, aukera, bakizue gurasoek ingelesa estudiatu behartzala esan zuten, dardun geho etorri zan momentua eta kristona, aria jun, bost unetatik lau tailista ezberdin ikasteko, gero aukerak eta ikusten zian askoz gehiago bakian baloratu egiten zutela, eta arduan honea bueltatzeakoan ikusi nun, zurtaila mundua niretzat pixat irikintzala, eta, kriston aukera hoi eukita, primeran honea bueltau eta abertzer egin behar genuen horrekin. Han iruditu zitzaizun behar bada eskulanak balioa handiagoa edo estimua handiagoa zuela hemen baino? Agian estimua ez, jendean artian ez, baina gero munduan edo ekonomikoki esan da hemen agian zerbait saldu dezakezu, baina hor agian dirua askoz gehiago mugitu iten zen. Orduan, artisaua izatea hor askoz gehiago irabazten zenun hemen baino. Nik hori ikusita hori nabarmendu edo izango nuke ez. Oain ez dakindola duden gauzak, baina momentu hartan, 2002 urtean, bai hola zian gauzak. Eta akademian, zure akademian, ze adinetako ikasleak dituzu? Egia esan da, 9-10 urtetatik... Txiki-txikiak ere, bai? Bai, oso, eta oso, primeran, ikuste dituzu gazteak nola nahi duten pista hor sartu, egurrakin lanian ibili, eta hoi da nahi pixkat, bihotza pixkat ikutu egiten didatena, porque gauzak egiten hasten dira, eta gogo askokin, orduan oaintxe bertan aukerak ez daudela, ikusten da, sartu nahi dira ez dira asko, azkenian datzkagu oaintxe bertan 8 bat gazte, baina hortxe daude, beraien espazioa badaukate, eta geho helduentzako ere bai badaukagu aukera, baina, karo, ja helduak jubilatu ondoren ere bai, etortzen dira, eta bain 75 urtetako jendea bai, etortzen da, gauza berriak egitea, orduan, primeran, dago gaude adina askotakuak. Zuk diozu artisauak arazo larri baten aurrean zaudetela. Zergatik diozu hori? Da momentu pixkat komplikatua, ez? Artisautza munduan leheno zuk aipatu indezu bagian denbora asko behar dan momentua da, artisauok gauzak iteko denbora gehiagi behar dugula. Orduan eskulanekin ze gertatzen da, prezioa asko igo egin behar dula. Orduan saltzeko gauza horiek ez da oso erresa.
orduan, karo, jendeagian ez dauka hainbeste diru edo hortikan ibiltzeko, eta orduan, komplikatua da pixkat, sartzeko hor, edo saltzeko gauzak ez daukagu hainbeste aukera onak, ez? Bueno, oain bai azoketan eta saldu egiten diagozak, baina badago oain gauza, nik etorkizuna edo ez dut oso garbi ikusten olako gauzekin saldutagian diseinatzaileekin lan egin da, edo beste arlo batzutan agian zerbait, eta bueno, irakasle bezala, ni ez bakarrika, baina beste artisauke bai, badaude klaseak ematen dutenek, eta hoi polita izango litzateke guztiak akademian, Zurjole Akademian, lekua izatia, beste artisaueke bai, klasiak emateko, ez? Bai. Aproposena izango litzateke. Justu nik hori xebera komentatu nahi nizunez, gure aita eritzen da tailan, badago taila eskola bat bilagonan, eta baditu dagoneko 80 urte, baina orduak eta orduak pasatzen ditu ez. Eta behin, ez da asko esan nionez, lagun batek eskatu dit eguzkilore bat egin diezaiozun ez da, eta esan zidan lagunak, baldintza bakarra jarriko dizut ordaindu egin behar da, ez da, eta aitak berehala esan zidan. Zu badakizu, ez, bukaera hon bat emateko, sartuko ditudan ordu guztiak hau ez da diruz ordaintzerik, ez da, beraz, edo pare jasotzen du, edo bestela, ez, lagun bagalduko duzu, ez da, hala erantzun zidan. Eta azoketan ere pentsatzen dut jendeak ere eskudirutan ez dula diru gehiagirik eramango, eta ez, 20 eurotara errenditzeko piezak ere ez diala izango zuenak. Eske hori da, azkenean 20 eurotan ze saldu dezakezu, ezen bat denbora sartu behar dugu, ez? Orduan, agian biarritzen dago nuaintxe bertan galeria bat, eskaini daka hor olako pieza polita eta handia eta oso garestia dana, baina ze munduan mugitu egiten da, beste mundu gutean, orduan, hor bai dirua edo irabazi dezakegu, ez? Azkenean, ordaindu daiteke hainbeste denbora sartuta. Orduan horregatik ikusten dut, lan desente daukagula gure etorkizuna bilatzeko, ondo bilatzeko. Ez dakit nola, baina hortxe gaude pixkanaka bilatzen. Daniel, zuen artean elkarlanak ere egiten dituzue, irudi bat ikusiko dugu, eta zuk azalduko diguzu zer den. Bai. Ikus dezagun, Bueno, izena du Elkano, hor ikusten dugun, bueno, esan behar nu aulkila, baina entzuten baldin manaute artista eta egilek ez lukete esango. Hoi da produktu bat, bale? Arte zautza. Produktu bat, ez da aulkila, ikusten baldin manazue pixa mugimendua dauka, orduan, alde batea erorita, gian eseri zaitezke, bai? Baina, ikusten duzue beltzatan guztia metalesko lana da. Geho, margotu egiten da, geho, soka jarri egin behar da, eta geho, beku aldean, marrokin ere txiki bat dauka, lurrian ez kontu zibiltzeko eta ez puskatzeko. Orduan, lau artisau ezberdin lan egiten dugu pieza hori egiteko, eta galeria bat, edizionz dukote dana biarritzen da ona, eta beraiek bizak kudeatu egiten dutena. Orduan, hemen Euskadin lan egiten dugu hola artisau ezberdinak, eta beraien filosofia hori da. Da, ideia agian artista baten ideia, gero artisau batzuk, egia bihurtu egiten dugu, ez? Gutxi gora bera hori da ideia, ez? Oso politia. Kasu horretan, eseri zaitezke txiki horren gainean, eta bizkarra jarriko nuke hor. Orduan, hori eseri egiten zen, baina igo egiten zanean, orduan berriz bere buelta, eta ikusten baldin badegu alde batetik, itxasontzi bat izango balitz bezala ikusi liteke, ez? Hoi da artistan barruntzeukan, bera da koreografo bat, orduan mugimenduaren historiak eta hor sartu nahizuna, eta gila da Air France adibidez enpresan aldizkari baten hortzeon, eta izan ditugu eskaerak eta nahiko urrunetik. Orduan, horrelako gauzak saltzeko hor bai ikusten dela... Merkatua hor. Exactamente, hori. Oso,